eskerrik asko ona bertaratzeagatik. Gaurko prentsaurrekoaren zentzua da, ba, bueno, azken egun hauetan zortzi gazteren atxiloketarekin eta ondoren eraikitako askegunearen inguruan gure balorea segitoa eta aldi berean biharko plenoaren aurrean, badakigu gaia landuko dela, orduan EH Bilduren posizio politikoa finkatu nahi genuen. Zentzu horretan, EH Bildu koalizioa osatzen dugun alderdiok, Donostiako zortzi gazten kartzelaratzea irmoki salatu nahi dugu. Bada garaia gure herrian jazarpen politikoa amaitu dadin. Ezin onar dezakegu gaur egun gure hirian beraien ideia politikoengatik zortzi gazte sei urterako kartzelara eramatea. Atxiloketa eta epaiketa politiko guztiak behin betiko eten behar direla ozen aldarrikatzen dugu. Kartzelak usteko garaiak dira honakoak, ez hauek betetzen jarraitzekoak. Zentzu honetan, gure elkartasun eta babes osoa eman nahi diogu zortzi gazteen senitarteko eta lagunei. Bizitzen ari diren une zail hauetan. Herri honek gatazka politikoa konpontzeko eta bakea eraikitzeko urratsak eskatzen ditu, sufrimendu egoerekin behingoz amaitzea, eta ez, etengabean sufrimendu egoera berriak sortzea. EH Bilduk, orain artean bezalaxe, pertsona guztien eskubide guztiak errespetatu daitezen lanean jarraituko du buru belarri. Sinetxiak gaudelako, horixe dela sentsibilitate ezberdinetako herritarren gogoa. Gazta hauekin burutu den injustizia salatzeko, elkartasunezko ekimena abiarazi zuen herritar talde batek Donostiako bulebarrean. Azken bi asteotan, Donostian sortu den elkartasun eta salaketa mugimendua ikaragarria izan da. Gure zorionak eman nahi dizkiegu askegunea posible egin duten herritar guztiei. Zuen jarrera eraikitzaile eta arduratsuarekin antolaketa eta konpromiso lezio ederra eskaini diguzue Donostiar guztioi. Horrekin batera, bertan bildutakoak kanporatzeko ertzaintzak izandako jokamoldea salatu beharrean gaude. Asko izan dira mehatxuak, humiliazio sexistak eta eraso fisikoak salatu dituzten herritarrak. Azkenik, PNV, PSE eta PP-ren jarrerari dagokionean zera adierazi nahi dugu. Eskandalagarria iruditzen zaigu azken osteotan Donostiako oposizioko alderdiek erakutsi duten jokaera arduragabea. Zortzi gazte lan politikoa egiteagatik sei urtez kartzelaratu behar dituztenean, hori salatzen duten herritarren aurka oldartu dira. Larriagoa da nonbait beraientzat, protesta egitea zortzi familiaren bizitzak bidegabekeria apurtzea baino. Herritarren ahotsa entzutera gonbidatzen ditugu PNV, PSE eta PP-ko Donostiako ordezkariak. Ausardia eskatzen diegu. Beraien alderdien irizpideak alboratu ditzaten eta Donostiarren gehiengoaren nahiarekin bat egin dezaten. Beraien oinarriek pentsatzen dutena esatera animatzen ditugu. Alegia, 2013an gure hiriko seme-alabak Madrileko agindu injustuak betez kartzelara bidaltzea onartezina dela. Bakea eta elkarbizitza eraikitzeko alderdi guztion ekarpena beharrezkoa da. Eta bide horretan jarrera ausart eta positiboak bultzatu behar ditugu Donostian ere. Donostia elkarbizitzaren referente bilakatu